Bueno, ba, urtengo jaietan egongo da ba, batez ere betiko apostuen ba, reforzua edo. Ez dago berriketan dirik, baina urtero egin diren ekintzak hobetzen saiatu gara, gutxienez. Bai, adibidez, bertso saioa, pilota partidua, haueko kontzertuak, bueno, saiatu gara bai goiz, eguerdi, arratsalde, eta baita ere gauez, bueno, apostu sendo bat egiten, bueno, urtero jendeari gustatu zaizkion ekintzetan, ez da. Bueno, lan gehien emoten diguna, behar bada da, taldeak, jendea orokorrean lanean jartzea denborarekin, denbora nahikorekin, gero presak ezin ditzeko, ez da? Zeren, bueno, azkenean orain jendea motibatuta dago jaiak eltzear dauderako, baina duela lau, bost hilabetea zein da, pues, jendeak urrun ikusten dugu, zaila da hori. Oso saia egiten zaigun beste gauza bat da baita ba, bueno, udaletzeak ez jartzen dituen trabak, baina ematen duen laguntza eza. Egia da, badaudela teknikoak edo ba, langileak bueno, ba, hien lana saiatzen direla ahalik eta oberen egiten eta gu egia esan eskartzen diegula, baina bueno, udaletzearen jai eredua edo gizarte eredua ba ez da guk garatzen duguna. Adibidez, azpiegituratan laguntzarik ez dago, diru laguntzarik ez, desde luego, hori aspaldi. Baina bueno, egia esan gizartea gero eta gizartea eta jaiak eta gauzak gero eta zailagoak dira, eta udalak ez du erreztasunik jartzen, zailtasun horiek inditzeko, ez da? Segurtasuna, denetarik. Bai, bueno, eta gero betikoa gertatzen dena jaietan, asko gustatzen zeguna edo gehien kargatzen gaituena da, ba, zuzeneko arazoak edo gertatzen diren ezbeharrak ez ditugula kontrolatzen, astu zaizkigun gauzak edo lotuta geratu ez direnak eta ba hor beti agertzen dira pilo bat gauza, egin behar direla azken momentuan eta jende haiak baditu marroiak edo lotuta eta zaila izaten da egoera horretan ba egoera horrek edo kudeatzea. Egoten dira pikeak, haserreak, normala da. Goizetik gauera eta gauetik goizera topatuko dituzterako pausa pilo, ekimen pilo, ekitaldi pilo, ikusteko, parte hartzeko, dantzatzeko, jolasteko denetarik, eta farre egiteko eta ondo pasatzeko, ezta? Bai Txostagunean, bai San Pedro plazan, gastronomikoetan, dantze ekitaldietan, pilota partiduan, maskari herrikoietan, kontzertuetan, denetan.